ari da ene Amazonia. Basamortu triste bat nuen aintzinean, kolore maitatuak lujundu lanuan. Lakaberena ona da, baino niri eguzki irribarretxoaren kontua gustatzen zait. 1981 ekainean, Lemoizko erreaktorearen goialdean 5 metroko eguzki antinuklear handi bat agertu zen. Nuklearren aurkako borrokari ekarpen egiteko modu ikusgarria izan zen. Eta hau ni dakidan bati gustatuko zaio. 1981 abuztuan ibaien lehen jeitsiera ekologista egin zuten Arga ibaian. Hurrengo urtean Urumeako lehena gehitzen da eta hurrenez hurren Euskal Herriko ibai gehiago. Mota guztietako baltsa eta ontziek errebindikazioa, irudimena eta festa uztartu zituzten. Simulakroak ere egin ziren. Istripu nuklearraren simulazioa egin zuten Iruñako Gaztelu plazan. Plazako kioskoa behar bezala papereztatua eta apaindua Lemoizko zentral nuklearraren maketa bihurtu zen. 500 pertsona inguruk parte hartu zuten, baina polizia agertu zen eta uste baino lehenago amaitu zen simulakroa. Irezardadeko berotasuna, sasoi baten! Sasoi baten, zaldi baten gainean eta orain munduko nagusina izan alduzui? Nortuk lagunduko dizute. Eta Kontxako bidoiarena, 1985ko irailean, hondakin erreaktiboi buruzko Londresko 9. konbentzio ospatzen zen egun berean, Donostian ikur erradioaktiboa duen bidoi bat agertzen da Kontxako badiako uretan. Sekulako alarma sortu zuen, bainulariek, babeszibilari, poliziari, osasunari eta udaletxeari egindako deien ondoren, udaltzaingoak hondartza itxi eta onkologikoko aparatu batekin neurketak egitea lortu zuten. Faltsua zen, bidoia txalupa batetik bota zuten uretara, isilpean nuklearren aurkako ekintzaile talde batek. Ekintza azaltzeko, komite antinuklearrak eta ekologistek zabaldutako oharrak honela zioen, gaur gezurra, bihar egia. Tira, eta karakolak, gustatzen zaizkizue, gustuko dituzue? Bai, rekomentzimendu dirik etzoen, goieri. Barraskilo operazioa egin zuen Seaskak 85ean, dozenaka ibilgailu abiadura txikian zirkulatzen hasi ziren, aldi berean trafikoa oztopatuz eta blokeatuz. Baiona eta Donibane Loitzune artean batetik, eta Donibane eta Hendaia artean bestetik. Turistak noski, zur eta lur. Seaskak banatu zituen liburuxek arrazoia argi eta garbi uzten zuten. Euskararen aldeko ekimen bat izan zen. Oreka aurkitu nahian zora biotan, obeditut itzak utzi izkizizkilotan, tintarik geratzen ez bada pozaren estilotan, niri kolokan, jartzen zaizkitenak pozak nolapenak bizi borrokan, malkorik nolez isuri irri orotan, dena garbiago badoa zirri borrotan. Oraingoek zain lehengoek, ez dakit gehiago erraiten ahalduten soek, gauzeko hor diraute gaur estutzen haute, lehen babesten induten besoek, bat gehi bat bi batek daki nola itzegin beste barne bati, matematikoki ez dagoki toki guzitan zer erabaki. Entzun hau. Kartutxa da, 1986an baitere, ze urte hona, bide batez. Mendigarbiak talde ekologistak etxalarko eiza postuetan bildutako 360 kilo kartutxo eta zabor Nafarroako Diputazioaren, Eiztarien Elkartearen eta Euskal Piel dendaren aurrean utzi zituen eizaren aurka egiteko. Eta hau, batzuek gogoan izango dute, eskalatzaile talde bat Irurtzungo Biaizpeko horma batean zintzilikatutako plataforma batean egon ziren zintzilik Leitzarango autobiaren proiektoren aurka protesta egiteko. 15 egun eman zituzten bertan. Guazen gehiagorekin, 80 lurretik egun metrora 60 eskalatzaile 24 orduro txandakatu ziren Atxarteko Harrobiaren horman jarritako plataforma batean. Harrobi hori Labargorriko eskalada horma historikoa jaten ari da, esaten zuten. Esaten zuten Harrobia etzela bateragarria Urkiolako parke naturalarekin. 36 egunez jarraian egon ziren eta gero, jeitsi egin ziren negoziatzen jarraitzeko. Baina 81ko udazkenean berriro zintzilikatu ziren.
Esneak ere askorako eman du, 81ko maiatzan, hainbat abeltzain beraien behiak Bizkaiko gobernu zibilan sartzen saiatu ziren. EHNko abeltzainak esneagatik eta haragiangatik ordaintzen ziren prezio merkeengatik protesta egiten saiatu ziren horrela. 1992ko apirila. Adreiuz estali zuten Nazparneko Chambre d'Agriculture eraikinaren sarrera. ELB kantolatutako ekintza izan zen, esnearen prezioa ez zela bete salatzeko. Eta beste bat ere topatu dut, 1993ko martxoa. 200 abeltzain sartu dira Angeluko Leclerc supermerkatuan eta Xomseko esne zentraleko ardi gazta prezio neurri gabean salgai dagoela egiaztatzean, gazta merkatuko bezeroen artean banatzen hasten dira, azalpen liburuxka bat banatzen duten bitartean. Oraindik lotan nintzela, aita goizeko mostertan, beia jezten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, etxez etxe aritzeko, esne saltzaile bezala. Intsumisioaren kontuak ere askorako eman zuen. 1980an herri intsumiso, horrela aldarrikatu zen Lezoko herria udalbatza batean, eta alkateak edo udalbatzako kide batzuek bere buruari egotzi zioten erabaki hori hartu izana. 1982an egin zen intsumisoen aurkako lehen epaiketa Euskal Herrian. Iñaki Camacho eta Manuel Llera Donostiako probintzia utzitegian agertu ziren zerbitzu militarra egiteari uko egiteagatik. 83an egin zen alkate intsumiso baten aurkako lehen epaiketa. Manolo Campos etxarri aranatzeko alkatea eta Espainiako armadari ez laguntzeko udal akordio bat betetzeagatik epaitu zuten. 6 urteko desgaikuntza berezira eta 100.000 pezetako isuna ordaintzera kondenatu zuten. Euskaldun giroan, utzi oinak dantzatzen, Espainiar ejertzitoan, ez duke zer pintatzen. Militarren bizioa, hauntxoen ofizioa, jesuiten misioa, bolerazko fikzioa. Aztertuko ditugu beste egun batean horrelako ekintza gehiago, baina orain saioari hasiera eman beharko diogu. Simon Negrin italiarra etorriko da gurera, Rodariren aditu hau Euskal Herrian dago ahozago jaialdiak gonbidatuta, eta uste dut sorpresatxo batekin etorri dela gurera. Datorren ostegunean atarratzen hasiko den korrikaz ere, ariko gara Euskal Herritik kanpo nola ospatzen den ezagutuko dugu. Berlinen eta Bartzelonan ibili gara tejoka. Gaur glaukomaren mundu eguna da eta Xabi Arrietak horren inguruko ikerketa bat elkarbanatu nahi du gurekin. Eta lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat ere entzungo dugu. Horixe, ongi etorri guztioi, martxoak 12 ditu eta osteguna da. Hau, bigarren kafea da. Zuekin, Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Zuekin, Julen Goikoetxea Ormazabal, egunon? Ormazabal. Zein da Ormazabal gure aurkezlen artean? Hartu arnasa, Julen Goikoetxea? Ormazabal? Nola da zure? Horbegozo. Horbegozo, hori da. Saiak eran ez zilbeintzateko, Juri? Saiak eran ez zil.
Tira, esan bezala ongi etorri guzi bigarren kafera. Bigarren kafearen 1146. saiora. Martxoak 12 ditu, goizak 10:20 eta gu hemen ja maila osatuta gabiltza, ze bost gaude mai honen bueltan. Begitxoekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berri. Eta egunero bezala txata hemen daukagu, zerbait idatzi nahi baduzue, esan digute, egunon, Gorkak aipatu du, nere maite duta da, gaur utxune handi bat dokumentala emango dutela Zumarragan, eta 80 hamarkadako heroina eta drogen testigantzak bildu dituztela, eta bi emanaldiak tope daudela sarrera guztiak bukatu direla, beraz, pozten gara. Zaporea oan, zaporea. Gaurko dantza zoragarria, liliuragarria, earra, tomaia, zorionak hori dena aipatzen dute gaur egia da. Ezagit gure konbidatuak ere parte hartu duela eta oso ondo egin dugula koreografia mai ongi etorri, esaten dute, eta hartu arnasa goiuri. Bai, egia da, itotzeko zorian egon naizela. Egunero bezala maite dutak elkar banatzen, hasiko gara, eta nik aipatuko dut maite duta. Beti zuei eskatzen dizut, eta gaur ni hasiko naiz. Kontua da, egon nintzela aurrekoan Olatz Salvadorren kontzertu batean, eta kontzertu hortan, abesten ditu bazkeneko diskoko abestiak, baina baita abesti zaharragoak ere, eta badago une eder bat dela korapiatzen entzuten ari garen abesti hau kantatzen duena. Eta une horretan, berak egiten duena da, pixka bat aldendu egiten dela mikrotik, eta orduan jendeak abesten duela abestia, hor akapela, antzokian, goixo, mundu guztia baita hotxan neurtzen, ze ikusleak normalean ez dira abeslariak izaten, eta Olatz jartzen da gitarrarekin, eta aldentzen da pixkanaka mikrofonotik, eta orduan, entzuten da jendea akapela abesten, eta hori egin zuen aurreko kontzertuan, aurreko ostiraleko kontzertuan, eta ederra iruditu zitzaidan, baina bereziki ederra iruditu zitzaidan, sekulako grazia egin zidan, tezetak nola entzuten ziren. Hau da. Tezetak? Bai, publikoak abesten ari zenean, korapiatzen jarraitzen badugu, tezeta horiek antzokian entzuten ziren, ezagite egongo da azalpen bat, eta gian soinu teknikaz eta dakienak jakingo du, baina bereziki entzuten ziren tezetak. Korapiatzen jarraitzen badugu hori abesten zuenean jendeak, hor akapela. Eta sekulako grazia egin zidan, eta oso ederra iruditu zitzaidan, eta gaur nentorren tezeta horiek aldarrikatzera. Hori da nere maite duta, tezeta horiek. Tireneko eta zuk zen maite duzu? Zantzan. Bida, nere maite dutak dira txutxumutxuak. Zurrumurruak eta kotilloak, niri horiek gustatzen zaizkit. Eta elkartzen izenen lagun batekin, eta kontatzen dianen, badakizu honi ze pasa zaion? Niri horiek gustatzen zaizkit. Bai? Bai, egia da, gero enaizela, gero enaiz horien inguruan hitz egiten egoten, baina entzutea eta tartetxo horiek komentatzea, gustatzen zait. Norbaitek esaten dizunean, bueneko gauza bat kontatu behar dizut, postu egiten zara. Bai, egia da, bai. Onartu beharra du. Bai, nik ere onartzen dut gustatzen zaidala. Xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen xoro bat entzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari. Eneko kotilloak kontatuko dizkizut jarri dute txatean. Zeinek kontatuko ditu? Gorkak jarri du, eneko kotilloak kontatuko dizkizut. Bai, zu kontatu, ni dena jasoko ditut. Gorka asko ibiltzen da euskal kulturaren eszenan, eta jakingo ditu, hainbat kotillo, beraz, gero kontuz zer egiten duzun informazio horrekin. Eta Julen, zuk zer maite duzu? Begira, nik maite dut hasiera batean
susto moduko bat ematen dizuten gutuna jaso, eta gero hainbesterako ez dela ohartzen zarenean. Ogasuneko gutunak eta horrela? Adibidez izan liteke, horrelako ogasuna, edo aurreko batean jaso nuen, derrepente nire herriko udaletxetik karta bat, eta etzen, handik 15 egunera egingo zen lunch baterako gonbidapena, bazegoen horrela izen mordo bat, kode mordo bat, zenbaki mordo bat, ordaintzeko ez dakiz zer, eta badaki zer, eta zen ibilgailuaren, bueno, zirkulazioko zergaren kontua, eta, bueno, aurtengo azken urte honetan, zoritxarrez auto aldatzea tokatu zait, eta bazen, naiz eta elbideratuta egon, udaleak egin zuen gauza batenengatik, lehen da bizikoa, ordaindu egin behar nuen, eta gero mendik aurrerakoak, eta jaso nuen, eta ez nuen ezer ulertzen. Egia da horrelakoetan gainaz, irikitzen duzunean gutuna ja sartzen dizun horrelako antsiedade moduko zerbait, eta naiz eta gauzak oso ondo azalduta egon, susto hartzen duzu, bere garaian ere ogasunarekin izan nuen horrelako sustotxo bat, eta gero, kasu honetan udalera bertara joan nintzen, eta zen nizu markatu, hau jaso dut, eta gero azaltzen dizunean, eta esaten dizunean, ez, izan dugun gorabera baten ondorioz, lendabiziko ordainketa hori egin behar duzu zergarena, eta gero mendik aurrerakoak, elbideratuta baldin badukozu, elbideratuta jarraituko dute, baina, oton egiten duzu. Ze lasaitu hartzen duzu, ez zire, sekulako kopuruak, baina horrelako erakunde publiko administrazio gasun, eta horrelakoekin rolloak izatea baino hobea da, eta normalen esan dudana, ez dira izaten lunch baterako gonbidapenak, baizik eta hau zor duzu edo hau gaizki egin duzu. Beraz, maite dut, hasiera batean susto hartu eta gero konturatzea edo esatea jakinarazten norbaitek, ez dela inbesterako. Eta nola dagoeneko gurean dagoen iserita, Mai Gorostiagari ere galdetuko diogu bere maite dut, Mai, egunon? Epa, itxaron segundo bate. A ber, entzuten zaitugun? Egunon guztioi, bai, bueno, nire maite dut, maite ditut atzetik datozen belaunaldik. Eta anedotat, atzoko pasaizo bat, ez? Atzo izan genuen gala nagusia, hauza jaialdian, Tolosako Leidor aretoan, ez? Dakizuen ez, Tolosan 3 ikastetxe dago, Kristau eskola, ikastola eta publikoa, ez? Eta ni goatzen ez txikitan, juten ginenean horrelako ekimenetara, antzokira, Iparragirre antzokira edo Leidor antzokira edo, sartzezala ez, ikastetxe bat, eta beste ikastetxe bat atetik sartzen zenean, azten ginen txistua, oiukatzen, bronkak, eta horrelako leia zegoen ikastetxen artean. Goain dela 20 urte, antolakuntza modu hone bai, zer antolatu, eta gauza bera gertatzen zela. Eta atzo guztiz kontrakoa. Sartu zen lehenengo ikastetxea, eta bigarren sartzean, naia, kaixo naut, hau pagarazi, eta 3. ikastetxea, behi da hor dago ez dakizer, momentu batean pasillotan bezarkatzen elkar ikastetxe ezberdinetako umek. Beraz sinisten dut, etorkizun polit bat izango dugula, eta maite ditut izugarri atzetik datozen belaunaldik. Era ze polita. Gure gonbidatu bereziari ere galde genie zaioke, kontatzeko guri maite duten bat, saiakera egin dezakegu. Zeguk hemen txantxetan askotan egiten dugu italieraz, eta cosa fai eta horrelakoak esaten ditugu, ez? Cosa fai esatea, italieraz egitea, esain beste esateare, akaso gehiagik izango da, esko xamar izango da. Baina esaten badiogu, kontatzeko, rakonti, ez dakit rakonti esaten den, qualcosa que ti piace? Qualcosa che ti piace? Qualcosa che ti piace. Qualsiasi... a me? Sì. Mangiare. Okay. Jatea, oraintxe eduki du esperientzia, benetako bigarren kafeko esperientzia gure gonbidatuak dela. Maite duta galdetzen dizute, ez dizute abixatzen lehenago maite duta galdetuko dizutela, eta esaten duzu burura etortzen zaizun lehenengo gauza, eta gure gonbidatuak esan du, berak maite duela, jatea, mangiare. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Aipatu dugun bezala hementxe dugu Mai Gorostiaga ahoz aho jaialdiaren baitan oso lanpetuta dago, baino egiten dizkigu horrelako bisitatxoak eta gainera beti oso ondo inguratuta, gaur eto dira Simon Negrinekin eta galdetu nahi diogu Mai Gorostiagari ea zer moduz doan ahoz aho, naiz eta oraintxe kontatu berri duenagatik maite dutean, aurre ikusi dezakegu ondo doala, ez da Mai? Bai, oso ondo batzeko gala Tolosan, izugarria izan zen, lau artista puska holtzan, ume guztik liuratuta, irakasleke bai, bukaeran bai gerturatu ziren ume desente artista ikasuitea, galderak egitea, eta oso polita da, ez? Behin bukatuta gala edo ikuskizuna, solasaldi sortzen diren, solasaldi txoriek oso interesgarri dira, oso politak. Iganden izan genuen izugarrizko tailer bat, Andre Roldan, kolombiarrarekin, Cracky Box, edo kartoizko kaja batzuk, rodillo bat jarri atzean, linterna batekin, eta itzalak, itzaltxinatarrak eta ipuñak nazten dituen tailer bat, eta hor egon ginen 12 ikasleola, familiara, guraso, kumek, ezein, interesautak, eta oso giro politia, bai, Andre atzo, adibidez, oinatin izugarrizko ikuskizuna, bai, unkigarriz, sentimenduarekin egiten duen, ez dakit oso gustora, Ekuadorra pasata, lasaiago, guain gozatzen jaialdiarekin, bai. Lasaiago zaude? Bai, batzutan beti daude como etapak, ez? Eta orduan, lehenengo ikastaroa, ondo joten dan, eta bigarrena gala, eta gala pasata, guain bihar lehiaketa, horrekin ordizian izango da lehiaketaren lehenengo fasea, 5 partaide daude apuntatuta, eta horrekin pixkat urduri, bai ez, horrelako ekimen bereziak, beti antolakuntza aldetik, lan pixka gehiago ematun dutela, jende asko gaudelako, koordinatu behar duzu dena, baino, galtzagorri pilo bat ondoan, bere lan egiten, eta bai oso pozik. Ja badira edizio desente, eta ja badaukazu zure esperientzia, eta gauza batzuk, ez? Formato batzuk errepikatzen direna, gero beste berrikuntza batzuk, baina edizio bat egiten ari zarenean pentsatzen duzu urrengo edizioan? Askotan bai, eta zuzenean gainera, zeuze ikusten duzun, eta hau urrengo urtean ez da gertatu behar berriro, adibidez, edo beste batzutan abentura bat egin, eta ziztu bizian konturatzen zara, hau finkatu behar dugu. Edo ez dakit horrelako atzoko adibidez, ikastetxen arteko, hori ez dakit, netzat oso polita da herri batean, ez? Lortzen badegu hori leku guztitan, ez? Horrelako harremana sanoak izaten edozin ekintzatan, nahiz eta ezberdina garela, logiko da, baina gero bat goaz, gainera kulturekintza batera. Horrelako gauzak azpin marratu behar dira, eta nola dela sustatu behar dira. Aurten adibidez daukagu ekimen oso polita Tolosan, aurren iria proiektuari sortuta, Francesco Tonucci italiarren sortutakoa aurren iria, eta pasaden urteko konsejuak umek eskatu zuten belaunaldien arteko harreman gehiago izatea batez ere Aiton Amonekin, eta osa hon entzun degun, eta Isabel Agirresarobe Tolosako 6-7 jubilatuekin ari dala berreskuratzen pasadizoak eta anekdotak, eta astelenen hasiko da ipuñoiek kontatzen Tolosako ume guztiei, laugarren mailako ume guztiei. Ez alda polita hori. Oso ederra. Belaunaldien arteko harremanak uztartzeko, entzuteko bestela galdu egingo liratekene historiak, lantzeko entzumena baita ere, ez? Batzuetan umea garenean denbora guztian guk kontatu nahi ditugu gauzak eta guk hitz egin nahi dugu, baina entzutea oso garrantzitsua da. Isabelen hitzetan oso pozik dago ikerketarekin, berak dio anekdota batzuk errepikatzen direla, zei pertsona oso ezberdinak, baina badaude gauza batzuk elkarre kontatu dutela. Kuriosoa da bai, horren artean batzuk ez dira Tolosara, Tolosara etorri dira beranduziago dira, herri txikietakok, eta guain hemen bizi dira. Horren atzean bai dago ikerketaren bat, ez? Guain dala 50 urte herri txiki baten jaio, eta bukatzen baduzu herri handian, Tolosan edo, ez dakit horren atzean, ez dakit nola interpretatu, baino historio bat dago, edo historio asko daude horren atzean. Idatzita ez dauden historioak, eta hori da justo Isabele berreskuratzen ari dela. Ondarea, da hori. Bai. Beste nora bait begira, geundenean, etorkizuna.
Tira mai, eta zer kontatuko diguzu, norekin etorri zara? Simone Negrin, aspalditik gu 3-4 urte egon gara saiatzen erakartzen, bakizue beti daukagu horrelako zerrenda, ez? Etorkizunan ekartzeko, eta ez dakit, hemendik pasada Kiko Kadabal, hemendik pasada Ifigenia Kakridoni, hemendik pasada Nicolas Buenaventura, hemendik pasada Aldomen, hemendik pasada dira narratzaile asko urte hauetan. Eta Simone referente bat da, ez dakit. Guk Italiatik ekarri genuen behin kontalari bat, Fabiana Costa, baina goindalego 18 urteola, eta Italian berak dion bezala, narratzaile gutxi daude, bida antzerkin edo, ez, holtzan, opera edo musikaldetik izugarrizko lan egiten dute, txotxongioekin ebai, baina kontalaritzan ez daude hainbeste, ez? Eta nik esango nukela, Simone erreferente hutsa dela, eta ikasiko dugu pilo bat, eta gainera, rodarin aditu, eta bakizue programan, rodari zale garela, ez? Bai, aipatuko dugu agenda lehenago jakiteko Simone non egongo den, ze gaur martxoak 12 da, osteguna da, eta gaur Elgoibarrera joan behar zarete. Sarrerak agortuta guain dela 3 astetik. Elgoibarren hasi ginen guain dela 3 urte jaialdean, eta izugarrizko antolakuntza daukate, maite ditut, hango arduradune, porque ez dakit asko maite dute kontalaritza, eta hango liburutegia bihurtu bai hitzaren tenplu bat, eta eskertzekoa da. Simone Negrine egongo da Elgoibarren gaur, bihar ordiziko lehiaketan ibiliko da artista gonbidatu moduan, eta, bueno, eskertuko dugu, euskal kontalarik hortxeongo garelako, eta gero larun baten dago plan politia Tolosan, Bosterditan, Andre Roldan, Umentzako, Berazubiko auzolkartean, eta 7 intu jai espazioan bukatuko du Simonek bere ibilbidea hemen. Oh, my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down. Bai, bukatzen denean jaialdia, edizio bakoitza bukatzen denean, etxera joaten zara eta jendea falta zaizu etxean? Utxune bat, bai. Bueno, egia esan gero aste bat, o aste pare bat burokraziarekin, que si fakturazioak ez dakizte paperak, beti balantzek eta horrelako gauza, baino egia da, que bai, faltan botatzen dezu jendea ondoan. Gainera, niretzat, pasadala urte bete, bi aste, oinain intensoa da. Andrerekin, Andre Kolombiarra gurekin 5 egunola, eta badiru dira 2 hilabete nagoela berarekin, o gaudela berarekin, borka azkenean sola saldik, bolo batera, beste bolo batera, ez dakizer, oso intenso, eta bai, utxune sentitzen da noski. Esan duzu, biharri ipuin narrazio lehiaketa egongo dela, agian parte hartu nahi duen norbait entzuten ari da, parte hartuko duen norbait entzuten ari da, badaukazu komendioren bat, beraientzat? Honestidadea, zintzo izan zure buruarekin. Askotan saiatzen gara beste bat izaten. Nik entzun dut ez dakin hori, eta estilo horre, eta hori kontalaritzan ez du ezer funtzionatzen. Zu zeu izan, historia barneratu daukazu, seguro, ez ikasi memoriaz, baizik, eta badago, esatzen dute frantxez recuore, bihotzara berriro ekarri, rekordare, berriro ekarri bihotzara eta ez burura, eta hortik, kontalaritza hortik sustatzen da. Guk hementxe baditugu galdera batzuk, Simoneren zako. Moldatuko gara, aurretik galderak badituelako berak, badakizu saiatzen garela hemen nazioarteko artistak etortzen direnean moldatzen eta euskarara ekartzen, beraiek kontatu nahi dutena, beraz, lehenengo galdera egingo diot Simoneri. Rodariren lan asko maite dugu irratsaio honetan, hainbat monografiko egin ditugu bere lanari buruz, unkitu ginen neguko joko olimpikoetako Galiren poemarekin laiztere entzungo dugu, egiten dugu, ez, Rodariren aldarrikapen bat, ez, fantasiaren gramatikarena, ipuinaren munduari eskaini zion guztia mai gainean jarri behar dela. Zer da, zuretzat Rodari, zer kontatzen diguzu Rodariri buruz italiar bezala? Gianni Rodari non è mai passato di moda del tutto, perché ancora oggi chi fa un corso di scrittura creativa normalmente saccheggia a piene mani dal libro La grammatica della fantasia. Ma a parte questo, ora è più di moda che mai, perché ha tutto un aspetto antibellicista che per molti anni
non si capiva o comunque non si sentiva attuale, perché poi passati gli anni 60, 70, 80, passata la seconda guerra mondiale non c'era questa necessità. Ora che sentiamo sempre di più vicina la guerra, torna molto attuale questo discorso antibellicista di Gianni Rodari, e comunque tutta la sua parte di fantasia è una cosa meravigliosa per me. Il libro Racconti al telefono è la sua opera che io preferisco, dove c'è questa fantasia non matta, ma una fantasia che dimostra soprattutto un amore verso la realtà, verso i personaggi meravigliosi. Bueno, kontatzen dugu Simonek, Rodari ez dela inoiz modaz pasa, bereziki idazketa kreatiboko ikastaroetan asko lantzen dela, 60 urte beranduago jarraitzen dela, fantasiaren gramatikaz idatzi zuena erabiltzen dela ikastaro hauetan, eta oso interesgarria baita ere kontatzen diguna Simonek esaten duelako, modan jarri dela berriro bere jarrera antibelizista, ze agian 60, 70 edo 80ko hamarkadak pasa ondoren, jende asko ketzuela ulertzen gai hau, ezta? Gerra urrun zegoenez, ez duzu hainbeste ulertzen zergatik hainbesteko azpimarra gerraren aurka egite horretan, ez? Baina aipatzen du, Simonek orain gerra presenteago dagoela, gehiago ulertzen dela bere jarrera, gerraren kondena hori, gerra bere historiotan hain presente egotea. Kontatzen digu baita ere historio horiek zoragarriak direla umeentzako, baina ez hain ume ez garen ontzako ere, eta telefono bidezko ipuinak direla bere gustokoenak, eta hor badagoela fantasia, baina fantasia hori ez dela eromenetik eratorritakoa, ez? Errealitatearekin oso lotuta dagoela, eta hor nabaritzen dela Rodari den begirada xamur hori. Se não esqueces quem eu fui, só enfim. Galdetu behar diogu baita ere, nola ikusten duzu zure lekutik Euskal Herriko ipuingintzaren osasun kulturala? Ze harreman daukazu Euskal Herriarekin, nola ikusten gaituzuzuk, zein den zure begirada? Allora, questa è la mia prima volta in Euskadi come narratore orale, per quello sono felice e ringrazio Mai per questa possibilità. Io vengo una volta all'anno, in Euskadi, vado una volta all'anno a Bilbao, perché ho creato una cosa mia che è fare attività in italiano per chi studia l'italiano. Faccio spettacoli, seminari, e curiosamente in Euskadi c'è solo italiano, si impara solo alla EOI di Bilbao. È una cosa, un mistero, non si sa. In Galizia ci sono 11 scuole che hanno italiano, e in Euskadi solo Bilbao. Comunque, vengo a fare questa cosa, quindi conosco il pubblico di Bilbao. E rispetto alla narrazione di Euskadi, sì, ho conosciuto artiste. In incontri, festival o la scuola che si fa a livello statale con AEDA, ho conosciuto Dorleta Cortázar, Erika Lichette, Anna Pica, e la sensazione che ho avuto vedendo alcuni momenti della loro arte e vivendo con loro è di una profondità speciale. Io ne parlavo questo con Diego Magdaleno, che è un meraviglioso narratore dell'Andalusia, e tutti e due ci siamo rimasti emozionati al vedere la profondità di questa, che non è serietà, perché alcuni di loro lavorano anche col clown, è proprio un sapere qual è il tuo luogo nel mondo, è veramente emozionante. Kontatu digu, oso harreman txikia izan duela Euskal Herriarekin, ahozko narrazioari dagokionez, hau da, kontatzera ez dela etorri eta beraz pozpozik dagoela, hemen egoteagatik lehen aldiz, zentzu horretan, baina, ipatu digu urtero etortzen dela, baduelako bere lekua ahozkotasunaren munduan, ikuskizunak eta ikastaroak ematen dituela italiera ikasten dutenentzat, Bilbora joaten dela, handagoela italiera eskola, besterik ez duela topatu, Galizian askoz gehiago daudela, hemen bitxia, kontua da askotan etortzen dela Euskal Herrira, eta baduela harremana bereziki Bilboko publikoarekin, ez da? Baina, aipatzen digu bestalde artistekin ere harremana izan duela, eta topaketetan asko ezagutu dituela, emakumeak denak,
Dorleta Kortazar, Erika Liketean Apika, eta topaketa horietan sorpresa handiz, ikusi duela, sakontasuna hitza erabili du, sakontasun handia dagoela, eta horrek arreta eman ziola, ez seriotasuna, ze berak ere aipatzen du, komedia lantzen dutenak ere badaudela, eta baina sakontasun bat topatzen diola Euskal Kontalaritzari, badagoela kontzientzia bat, ze lekutatik ari garen, munduan zein den gure leku, eta nondik ari garen, eta hori nabaritzen dela. Por cierto, Aida urrengo topaketa, Euskal Herrira dator, primizia handia da, azken asteko albistea, ekaina bukaeran uztaia hasieran, Aidaren topaketa, oinatin arantzazun egingo dute, beraz eskola hori urrengo topaketa tokatzen zaigu, eta eskertzeko bai. Che quell'uomo perfetto che volevi tu non l'hai capito mai. Io sarei pronto a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine. Tira, eta zer erakutsiko diguzu ahoz jaialdian, nondik joko duzu? Allora, in questi giorni io farò qualcosa di Rodari, ovviamente. Ovviamente perché cosa fai? Cosa vuoi fare se non Rodari? No, soprattutto con il pubblico, in un'occasione del pubblico familiare, infantile, è quando io tiro di un autore, perché anche se mi dicono che con il pubblico infantile si diverte, io lo faccio bene, ma mi stanco, metto molta energia con il pubblico infantile e allora chiedo aiuto a un autore, in questo caso Rodari. E invece per il resto a me piace molto creare storie reali. Io cerco nella realtà, faccio un po' di investigazione nella realtà e trovo storie interessanti e do forma di racconto. Però negli ultimi anni, soprattutto da quando sono andato la prima volta in Colombia, ho capito che il mio essere italiano anche è una cosa curiosa per il pubblico e allora porto anche una parte del mio essere italiano, storie familiari o comunque il punto di vista italiano e allora ci sarà anche questo. Kontatzen digu, noski Rodari pixka bat ekarriko digula, asko erabiltzen duela, bere ikuskizun familiarretan Rodari, egiten dituela umentzako ikuskizunak, ondo moldatzen dela, baino nekagarriak egiten zaizkiola, asko nekatzen dela, eta orduan horretarako behar duela Rodari bezalako makulu bat, horretan apoiatzeko. Eta helduekin aldiz, bere historio propioak aurkeztea gustatzen zaiola, historio errealak kontatzen dituela, beraien bila ibiltzen dela, ikertzen joaten dela, topatzen dituela kontatzeko moduko historiak eta forma ematen diela, eta horrek asko asebetetzen duela, eta aipatu digu, aitortu digu, Hego Amerikan egon zenetik, hor haien gehiago konektatu zuela bere nortasun italiarrarekin, eta nortasun horren kontzientzia hartu zuela, eta beraz, agian hemen Euskal Herrian italiartasun hortatik tiraka arituko dela, ze, badakiela publikoari ere, interesatu egiten zaizkiola, Italiako historiak entzutea. Ederra kontatu diguna ez da mai. Bai. Kontautorea ere bada. Askotan zen dugu, literaturako ipuinak, ipuin tradizionalak, eta beste batzuk, ipuin propioak kontatzen dituztela, esango nukela kontautore ederra dela Simone, eta ez daki magia indezakegula. Noski, hor badago. Zer daukagu, horrela egiten, eta lortzen dugu zerbait egitea Simonerekin. Esan dugu sorpresa bat zegoela, eta... Nik ez astakeri Rodariana dela. Ez dakize, baina, Simone eta Rodari jartzen badugu platero, entxalada batean, seguro que magia sortuko dela, ez. Entzun nahi dugu, beraz, joan dadila gure gonbidatua gure set akustikora, eta prestatzen joan dadia, ze entzule, streaming bidez jarraitzen duzuenok ikusiko zenuten dagoeneko, hor dagoela akordeoi bat, guk bentxe gure jostoiuzko akordeoiaren oso tankera berekoa dela, eta joko digula zerbait, orain erakutsiko dizuegu, eta, irrati ugin tradizionaletik entzuten ari balin bazarete, gero agian gure sareetan jarriko dugu bideotxoren bat, ikus dezazuten, ze
Guri asko gustatzen zaigu kontalaritza, asko gustatzen zaigu musika bada kontatzeko modu bat, eta beraz, entzun nahi dugu, zer daukan prestatuta guretzako, musika kenduko dugu, ea gure teknikari Julen prest dago Julen, beraz, entzungo dugu, eskinen nahi diguna. Il mio spettacolo infantile si chiama Rodari, Rodari. Quando comincio con una canzone, il pubblico mi fa il coro. È una tonteria enorme, ma dice così. Un librito en el camino me enseñó que mi destino era Rodari, Rodari. Rodari, Rodari. Rodari, Rodari. También me dijo un cuentero que no importa solo el dinero, sí, pero hay que saber contar. Con dinero y sin dinero cuento todo lo que quiero y mi palabra es la ley. No cuento de tronos ni reinas, ni príncipes ni princesas, pero sigo siendo... Y aquí la gente dice, il re! Però io dico, o se mi volete chiamare con il mio nome, io mi chiamo Simone, me como melones, me como limones, me como melones, me como riñones, me como balones, mi chiamo Simone. Hauxe gure gonbidatuak ekarri digun sorpresa akordeoiarekin, zoragarri, gizu entzule, orain gertatuko zaizuela, guri gertatuko zaigun gauza berbera, joango zaretela, zuen etxera lanera, unibertsitatera, edo zein lekutara abesten. Mi llamo Simone, hori abesten. Jo, placer bat izan da, beti ezela. Mila esker, ez dakit hor eskune hongo dela Galiren poema ez, bueno. Ez dakit nun daukagun, itxaron segundu batean. Aipatuko dugu, ez dakit, niretzat zoragarria zan Galikin zena Joko Olimpiko inaugurazioan, neguko Joko Olimpikotan, inorketzun espero, eta Rodari agertu zen hor, antibelizista poema batekin, promemoria, nik uste dut horrelako ekimena, horrelako inaugurazio handi baten, zoragarria da, eta modu polit bat, akaso. Ci sono cose da fare di notte, chiudere gli occhi, dormire, avere sogni da sognare. Orecchie per non sentire. Ci sono cose da non fare mai, né di giorno né di notte, né per mare né per terra. Per esempio, la guerra. Il y a des choses à faire tous les jours. Like wash And read. jouer and set the table at midday. Ci sono cose da fare di notte. Fermer les yeux, dormir. Avere sogni da sognare. Have years for not hearing. There are things you must never do. Ni le jour, ni la nuit. Not by sea nor by shore. Ni sur terre ni sur mer. Studiare. Like wash. Jouer. Chiudere gli occhi, dormire, avoir des rêves. There are things to be done each day. Se laver. And read. And play. Mettre la table à midi. There are things to be done each night. Dormir. Have dreams for dreaming. Des oreilles pour ne pas entendre. Et d'autres à ne pas faire du tout. Ni le jour ni la nuit. Né per mare, né per terra. Not by sea nor by shore. Ci sono cose da non fare mai. Et d'autres à ne pas faire du tout. There are things you must never do. Né di giorno né di notte. There are things you must never do. Ni sur terre ni sur mer. Not by sea nor by shore. For example, war. Milano Kortinako Joko Olimpikoetako irekiera ekitaldiko zatitxo haue entzuten ari gara. Rodari oso presente eta Mai Gorostiagak esan duen bezala, gerraren aurkako mezua oso presente, Mai. Ala izan da dira, gora Rodari, gora Simone Negrin, Benvenuto.
Eta, bueno, eskerrik asko zuei ere, plazar bat. Hurrengo astean gehiago. Hori da, grazie mille. Grazie a voi. Egongo gara beste batean, bigarren kafe bat hartzen. Ciao. Ciao, ciao. Avoir des rêves à rêver. We want peace, peace, peace. Una delle maggiori voci narranti della letteratura italiana per parlare di pace in musica e con la danza. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Zein da modua begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. Nola hartu arnasa airea falta bada. Minera oitu denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Minera oitu denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Tira egongo dara, Simon Negrinirekin, aizue. Ari gara, pixkanaka, astetik astera hizkuntza berri bat ikasten, lehengo astean, Ifigenia Kakridonirekin Greziara bidaiatu genuen, uinekin, gaur Italiara joan gara, eta pixkanaka, ni hitz batzuk ikasten hasi naiz, baino, segulako mundu bira egiten ari gara, Plurilinguistak izango gara, hemendik aurrera. Boa, niri egia esan horrela, atzekin horrela egin eta hizkuntza bat jakiteko ahalmena etorriko balitzaidak, ikasiko nuke... Polita, galdera bat egingo dizut. Bai. Kriskitin bat egin eta hizkuntza bat jakiteko, erabat jakiteko ahalmena duzu. Bat, zein aukeratuko zenuke? Kontua da, bi irizpide desberdin ditudala eta orduan erantzuna baldintzatzen duela horrek. Berez, fantasiatik eta hizkuntzaren sonoridadea gustatzen zaidalako eta lotura emozional handiagoa sortzen didalako, italiera. Bai, italiera nahiko nuke, baina ez dakit zergatik oso erakargarria egiten zaidalako eta entzuten dudalako, ederra iruditzen zaidalako, oso azkarritza egiten dute. Eta orduan gustatuko litzaidake edukitzea jario hori eta azkartasun hori horrela pixkat emozioi erreparatuta. Baina bestela agian hiztun kopuruari dagokionez eta nire inguruan askoz gehiago entzuten dudalako italiera baino arabiera. Arabiera asko gustatuko litzaidake, ze italiera jakin gabe ere hitz batzuk ulertzen ditut, oinarri bat elkarbanatzen duelako gaztelaniarekin, eta hitz asko egiten zaizkidalako horrela erreixak ulertzeko,
arabieraz ez, eta nola entzuten dudan, arabiera inguruan, kotilleotik eneko gaipatzen zuen leheno kotilloa gustatzen zaiola, nik autobusean noanean eta ondoan emakume bat esertzen zait, eta ari da telefonoz, eta ari da arabieraz. Nire kotillo zenak jakin nahi du, zertaz ari da kontatzen, semea berandu iritsi dela etxera, udararako oporrak antolatu dituela eta hegaldia erosi duela, edo ari da kontatzen besterik gabe estropazo egin duela gaur supermerkatutik ateratzerakoan. Kotilloak erakarrita arabiera ikasiko nuke, baina erantzuntzuk, ze... Beti maltzurkeritik. Zuk zer? Ez dakit. Galdera egiten nizu momentu pentsatu dut, eta niri gero galdera egiten badiz erantzungut. Egia esaten nahi baduzu. Zuk egin duzu galdera? Egia esaten nahi baduzu, ez da guatarrastorik ere. Ara? Nik ere egia esan, ez da katarrastorik ere, baina nik uste dut txinera aukeratuko nukela. Ara? Esaten zuten orain gora egin zuela azkeneko urtetan umeak gurasoek izena ematen dute, umeak ingeles eskolara, edo frantses eskolara edo nalakoa, gora egin zuela txinerako kontu honek, egia da negozio gehiago txinarekin, eta horrelako kontuengatik. Egia da baita, gaur egun ustet txinera dela hizkun kopuru gehien dauzkan hizkuntza. Orduan, logika hori jarraituta, txin. Badakizu zer? Euskara badakigula eta euskaraz hitz egiten jarraituko dugula, eta gure lankide Itxaso Leon Kareagak ere azken ordua euskaraz kontatuko digula. Egunon, Itxaso? Kaixo Goiuri egunon eta baita entzulei ere, kontatuko dugu azken ordu honetan, LAB sindikatuko kide bat Gasteizko parlamentuko atarian kateatu dela ostegun honetan, datorren asteartean deituta dagoen greba orokorraren arira. Ekimena gaur goizeko 9:30 aldera egin dute, eta ertzaintzak pertsona bat identifikatu du. M17 denok grebara zioen pankartak esku hartuta, sindikatuko hainbat kide bertaratu dira legebiltzarrera eta hietako batzuk eraikina inguratzen duen esian kateatu dira. Astearterako ELA, LAB, Steilas, Etxalde eta 3 sindikatuek antolatu duten greba orokorraren aldarrikapen nagusia 1.500 euroko gutxieneko soldata propioa izatea da. Azaroan, gehiengo sindikal zabal batek 128.485 sinaduraren babesarekin Espainiar Gortei Euskal Autonomia Erkidegorako lanbidearteko gutxieneko soldata propioa albidetzea proposatzeko eskatu zion legebiltzarrari, baina EAJak, PSek, PPek eta Voxek ezezkoa eman zioten eztabaida bera ekidinez. Gaurko ekintzarekin LABek aldarria legebiltzar atarira eraman du. Eta gogorekarriko dugu ere gaur goiztean, naiz irratiko uinetan jorratutako kontu bat, martxoak 8an Gasteizen gertatutako eraso homofobo baten harira hainbat lagun bildu ziren astearte honetan Andramari Zuriaren plazan protesta egiteko. Elkarretaratzea ikusgunek babestu zuen, eta bertan salatu zuten LGTBI fobiak ez duela lekurik hiriko kaleetan. Gai honen inguruan aritzeko, hain zuzen irrati honetan izan da gaur goizean Amets Martinez de Heredita Lumagorriko koordinatzailea. Oso agerikoa da, guk esaten dugu olako antzeko kasuak jasotzen ditugula, ez dizuet ezango askotan, baina kasu batzuetan, izan ere gure datuen 46% antzeko kasuak direlako, espazio publikoetan ematen diren erasoak direlako, batzuetan jipoiak, beste batzuetan mehatxuak eureinak, baina dozen kasutan espazio publikoan ematen direnak eta gaueko aizialdian, Dena den Amets Martinezek gizartearen erantzuna positibotzat jo du, astearteko mobilizazioan jende ugari bildu zela azpimarratuz, eta LGTBI fobiaren aurkako zein arrazakeriaren aurkako borrokak elkarrekin joan behar direla defendatuz. Badakizue, ohitura izaten dugula goizteko elkarrizketak ere ostera informazioaren arira ekartzea, honen eta bestelakoen inguruan ere berri ematen jarraituko dugu, eta hori guztia 12:00 aurrera izango da. Eskerrik asko Itxaso, adi entzungo dugu, baina orain aurrera jarraitu behar dugu, korrika pixka bat egitea egokituko zaigulako. Eren sugeren itzala Santa Grazitikan, Zarra Kastelura,
derrigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Zorgin baten azken kanta itoizkoka. Datorren ostegunean, garai honetan, urduritasuna, ilusioa, zirrara eta kaso iritsi ezina ere izango dira nagusi atarratzen. Martxoaren 19an arratsaldeko 3:30 abiatuko da korrikaren 24. ekitaldia. AEK antolatzen duen euskararen aldeko lasterketak Zuberoan izango du hasiera eta 10 egunez eta 9 gauez etenik gabe ibiliko da eskuz esku lekukoa. 2175 kilometro osatu, 3426 lekuko hartze gauzatu eta martxoaren 29an igandez Bilbora iritsi eta lekukorrek barruan daraman mezua 4 haizeetara zabaldu arte. Horrela irakurri zuen duela 2 urte Garazi Arrula idazle Tafallarrak mezua Baionan. Mintzairaren setaguk dugu, erromantiko porrokatuok, pikuan bizi garenok, zozook. Alaxe zioen, ironiaz, zozo egoskor batek. Hegazti harrapari guztiek ehizatzen dute zozoa, gautarrek naiz egunekoek. Ez omen du primaderan kantatzen, eta gure lurretan urriago dira pinu eta eukalipto birlandaketetan, tokiko baso autoktonoetan baino. Arrainak ura, eta euskarak ekosistema osoa. Hizkuntzaren dimentsio guztiak izan ditzan hiztunak, gizartearen arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Basoak, soroak, plazak, lantegiak, pantailak, iruditeria. Egunerokoa hartu beharko du biziko bada, Beskoitzen, Eguesibarren, zein Bizkarsoro orotan. Baina hemen gara, zozoen elean. Ez altxor, ez oroitarri, ez toponimia. Euskarak hegemonia hartzea zari gara. Ez agur bat, ez txapa bat paparrean, ez lur zatitu bat. Ez da fenomeno meteorologiko bat, ez gastronomia huts, ez borondate libreko kontsumo gai. Ez da brilli-brillizko bilgarria, ez trukerako txampona. Ez da beste. Ez ala, bidaia berri baten bila. Egun horietan guztietan, gure eguneroko zereginak egiten ari garenean edo gauean lo gaudenean, Euskal Herriko txokoren batean zoragarri batzuk korrika hariko dira Euskararen alde. Hori ere islatzen baitu korrikak. Euskararen aldeko jarrera aktiboak etenik gabea izan behar du eta AEK-ko arduradunei zenbaitetan entzun izan diegun moduan, korrikak irauten duen 10 eguneko epea zaratago egunero mantendu behar da jarrera hori. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mende baldera. Aurtengo ekitaldia nondik nora ibiliko den? Lehen orduetan esan dugu martxoaren 19an arratsaldeko 3:30 abiatuta, Zuberoa eta Behe Nafarroa igaroko ditu Mauletik eta Donibane Garazitik pasaz. Eta Arnegitik barrena Nafarroa gara igoko da martxoaren 20ko goizaldean. Herriberan barrena ibili ostean, Iruñera martxoaren 22an eguerdi aurretik iritsiko da, eta ondoren Lizarra eta Biana pasata, martxoaren 23ko goizaldean Araban sartuko da Oiondik barrena. Eta lurraldearen ekialdetik bidea eginez, Ziorditik barrena berriz ere Nafarroa garaian sartuko da sakanan zehar, Irurtzun eta Lekun berri zeharkatuz. Araiz Betelu Bailaratik Tolosaldera iristeko. Da totes les cultures, la defensa de les nostres llengües. No deixem que es conciliïn en un museu. Zuk, Julen, badaukazu identifikatuta ze puntutan egingo duzun korrika? Egia esatea nahi baduzu, gero aipatuko dugu, baina urten akaso Euskal Herritik kanpo egin izango dute korri, ze nire herritik pasatzen denean, kasik esan dezaket ziur, lan kontuengatik naizela herrian egongo, eta gero ez daukat intzun ditut, han eta hemen plan asko, inguruko batzuk badoaz, herribera aldera eta korri egitera, baina nik ezin dut, eta akaso, aurten, gero aipatuko dugu, baina korrikan aktiboki korrikako egunetan, Euskal Herritik kanpo tokatuko zait korri egitea.
Aipatu duzu martxoaren 23-tik 24ko gau horretan, ez? Gipuzkoatik ibiliko dela, Tolosaldeara iritsiko dela esan duzu. Nik horra harrapatuko dut. Horra harrapatuko duzu. Gero nora doa? Gero, 23-tik 24ko gaua, azuk esan bezala, Gipuzkoan eman ostean, Tolosatik nolabait ere, Donostia alderuntze egingo du, eta berriz ere Nafarroara. Irundik pasa, eta Bortzirietan eta Baztanen ibili ostean, Zugarramurditik Lapurdira igaroko da, eta martxoaren 24an, astearte gauean, Baionara iritsiko da, 9:30 buelta horretan. Bertatik, kostari itxatxita Donostia aldera egingo dute, eta hilaren 25ean, 25 asteazkena, goizeko 9 aldera iritsiko da, Gipuzkoako hiriburura. Bertatik atera, kostaldeko bideari jarraituz, Bizkaian lehen sartu irten egingo du korrikak, eta nolabait ere, Bizkaiko lurralde hori kanpo aldetik igaro edo zeharkatuko dute, eta berriz ere Arabara. Martxoaren 27an, gaueko 11etan, ostiral gaua, ere plan polita da, ostiral gaua, gaueko 11etan, Gasteizen izango da korrika. Eta behin martxoaren 27ko gau hori atzean utzita, nolabait ere azken txampan sartuko da, izan ere esan dugu, martxoaren 29an igandez, eguerdi partean amaituko dela Bilbon, ostiral gauean Gasteiz atzean utzita, Leintz Gatzagatik barrena berriz ere Gipuzkoan sartuko da, eta Debagoiena, Urola Garaia, Goierri eta Tolosaldeko zati bat igarota, Bazpeiti aldera egingo du, Elgoibarra aldera jeitsi, eta bertatik Bizkai aldera sartu, eta azken kilometroak lurralde horretan egingo dituzte, eta esan dugu, hilaren 29an goizeko 7 eta 22 minutuan Bilbon sartu, eta Bizkaiko hiriburuan azken kilometroak egin ostean, bortxe guerdian 12ak buelta horretan, areatzan ezagutuko dugu, aurtengo mezuaren edukia. Euskal Herria korrika. Euskal Herria korrika, Euskal Herria korrika dio, Guzategik korrikarako egin zuen abesti honetan, Euskal Herrian badakigu, korrika bizial izango dela, baina hemendik kanpo zer, gauza jakina da, mundu osoan daudela euskaldunak, hemendik kanpora joandakoak eta baita toki ezberdinetan euskaraz ikasten duen jendea ere. Zuk uste duzu korrikaren zuzeneko streaming ikusita soilik konformatzen direla? Hemendik kanpo bizi diren euskaldunak? Agian batzuk zinta batean egingo dute streaminga ikusten duten bitartean. Hori, bea. Ez nuen segula pentsatu hori. Ja, imaginatzen dut, orain irudikatzen ari naiz, pertsona bat, pantailan korrika jarri, akaso korrika ez dakit garestik igarotzen, eta... Gimnasioan jarritat pantailan korrika, eta zap, boa. Tetoa jantzi, lekuko bat egin. Iria honen mandet, gimnasioentzako, Eneko oso ona. Oso ona. A ber, korrikaz iber nahi zen. Oñatin pasada, horixe, korrikaren streaminga ikusita, ez Euskal Herritik kanpo, korrika asko egiten dira, eta goiuri badaukagu duela urte batzutako Berlingo korrikaren giro soinua, eta apur bat entzungo dugu. Ez dut entzuten! Gipizapa! Nongoak dira hauek, Julen? Hauek Berlingo korrika, zule izango digu etzela, abestiaren etzegoela prestatuta. Hausaz jarri dugu gozategirena, eta Berlingo bideoan ere, abesti hau agertzen da. Hain zuzen ere, 2013an egintzen, korrikaren 18. ekitaldiari dagokion, eta entzune, egun hartan, 0 azpitik 8 gradurekin aritu behar izan zuten... Presko. Akaso egun hortan ezintan bertan hobeto. Laster sakonduko dugu Berlingo korrika horretan, baina aipatzen ari garena zehatzago azaltzeko, korrika munduan bezala ezagutzen den ekimena zer den ere azalduko dugu. Euskal Herritik kanpo antolatzen diren korrika herrikoiak dira, bertako euskaletxeek, euskara ikasleek, irakasleek eta laguntzaileek sustatuak.
Formatu txikiagoan izan arren, esanai handiko ekimenak izaten dira. Euskararen aldeko mezua mundura zabaltzen dute eta diasporako euskaldunak saretu. Herrialde bakoitzean bere modura antolatzen da. Ibilbide simbolikoekin, lekukoak eskuz-esku eramaten diran ere, ekitaldi kultural ezberdinak egiten dira, musika kontzertuak, mintzaldiak, bestelako topaketak, baina guztiek partekatzen dute oinarri bera. Euskara erdigunean jartzea. Enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gehi ginen, gehiak izan ginen nahikoa ez ginen. Munduan zehar milaka pertsona ari dira euskara ikasten eta erabiltzen. Korrika munduan ekimenek indartu egiten dute komunitate hori. Ikusgarritasuna emanez eta elkartzeko aitzakia paregabea eskeniz. Askotan, korrika munduan urteko hitzordu garrantzitsuena bihurtzen da bertako euskaltzaleentzat. Gainera, ekimen hauek zubilana ere egiten dute. Euskal Herria eta munduko euskal komunitateak lotzen dituzte, sentimendu partekatua elikatuz. Lekukoa eramateak simbolikoki adierazten du hori. Hizkuntza bat herriz herri ez ezik, herrialdez herrialde ere pasatzen dela. Eserita zer itxeiten zenuen, beldurtutan. Nik Bruselan antolatu nuen korrika. Ara? Bai, bueno, nik eta antxe taldetxo batek kontua da, banuela ezagun bat hemen Euskal Herrian korrikan ari zena, bueno, ez dakit aekan ari zen lanean, edo ez dakit nondik nora, baino korrikako antolakuntzan ari zen lanean, eta berak deitu zidan, eta esan zidan. Goiuri, Belgikan zabiltza bizitzen ez da, bai, eta Bruselan da, bai, eta ari gara hizketan, kanpoan bizi zareten euskaldunekin, ea asmorik baduzuen aurten antolatzeko zerbait, eta esan aiba, ze polita, hemen nagoela, ez, aprobetxatuko dut, 2017 uste dut zela, eta esatzidan, bueno, badaukagu beste kontakturen bat, beste han bizi den beste euskaldunen bat, prest da, baita ere prest antolatzeko, eta harremanetan jarriko zaituztet, eta nik, zoragarri, eta antxe elkartu ginen, etxe batean, hainbat euskaldun, elkar ezagutzen ez genuen, eta korrikaren aitzakiarekin, aizu ezagutzeko aukera izan genuen, eta, bueno, pare bat bilera egin genituen, antolatzeko, nola izango zen, kilometroa ordaintzeko, afari bat antolatu genuenan badago, ez dakit jarraitzen duen, bazegoen taberna bat, euskal taberna bat, Josu izeneko mutilo batek iriki zuen antxe Europar Batasuneko eraikinaren inguruan, eta langile asko joaten zirenara, eta han afari bat antolatuko genuela, eta afariaren prezioa, afaria gehi isa izango zela, horrekin kilometroa ordaintzeko, beraz, aitzaki asko izan genituen festa egun bat baino gehiagotan egiteko, ze afariaren egunean izan zela, korrika baino egun batzuk lehenago, egun hartan egin genuen gure festatxoa eta gure korrikaren ezakit aldarrikapena, eta gero bertan lortutako diruarekin kilometroa erosi eta egun antolatu genuen antxe erdigunean dagoen parke batean, eta antxe ibili ginen korrika. Hotza egiten zuen, hori ere gogoan dut. Giroa hotza zen, baina oso gustora korrika, jende asko etorri zen. Jende erantzun zuen, bai. Jende asko etorri zen, eta gero joan ginen, ez dakit, orain ez naiz gogoratzen, ze etxetara joan ginen. Hau da, ez ginen euskal etxera joan, beste etxe batera joan ginen, baina ez dut gogoan, zen naziotako etxera joan ginen, baina hartu egin gituzten, ez dakit, Galiziako etxea izango zen, ez dakit zertzen, baina hartu gintuzten, eta bertan ospatu genuen, parranda egin genuen, eta loro bat zegoen, etxe hartan, loro bat, eta loroak oska egin zidan. Austerun esan martzen nuela, loroa jarri zen nutela maieran ja tipitapa korrika. Oska egin zizun? Oska egin zidan. Zer egin zenion? Hortxerik hori nintzen ni... Baztarrak nasten. Baztarrak nasten eta korrika egin osteko... Adrenalina, endorfinak eta... Beste izbazuten esan da, loroari, esaten dena... Loroaren ongizatea apurtzen. Ongizatea ez, baina lasaitasuna egian bai. Beraz,
nik bezala horrelako esperientzia zoragarri bat bizi nahi bauzue, kanpoan bizi zareten euskaldunek, aukerak egongo dira. 5 kontinenteetan. Jo. Munduko 5 kontinentetan izango da aukera, eta korrikaren bueltako 50 ekimen pasatxo egingo dira. Leku batzuk aipatuko ditugu, Sahara, Ipar Amerika, Erta Amerika, Ego Amerika, Europako puntu asko, zuk aipatu duzun Bruselakoa, gero aipatuko ditugun Berlin eta Bartzelonaren bai, Mumbain, Seulen, Tokion, Melbournen, Sydneyn, Zelanda Berriko, Wanakan eta Mastertonen ere bai, besteren artean. Esan bezala modu eta formatu ezberdinetan egiten da korrika Euskal Herritik kanpo, eta guk, lehen aipatu bezala, Berlin eta Bartzelonara egingo dugu. Lehendabizi Berlinen geratuko gara, eta aurreko urteetan korrikaren buelta horretan, gure kontaktu edo bidelagun izan den Ainhoa Añorga, Berlinen bizi den euskaldunarekin hitz egin dugu. Eta kontatu dizkigu, martxoaren 21 horretan egingo den korrikari begira prestatzen ari direnak, lehenik eta behin galdetu genion Ainhoari, ea, nolakoak izaten diren korrikaren aurreko prestaketa aste horiek? Korrika urtea dugunean, korrika antolaketa taldearen bileran egingo dugun bidea adosten dugu, zeren urtero bide desberdin bat egiten dugu. Eta manifestaldi bezala izen ematen dugu. Polizian esaten dugu, ze bidetik joan nahi dugun, eta guk emandako bidea adoste espero dugu, batzuetan aldaketak izaten ditugu. Eta normalean, ondoren, bukaerako baskaria eta lekua prestatzen ditugu. Zigera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean, emanen du lehena. Hori nolabait ere aurreko prestaketei dagokienean, eta eguna bera ere nolakoa izaten den galdetu diogu Ainhoari. Korrikaren eguna bera, normalean goiz hasten dugu, zeren furgoneta jaso behar dugu, dekoratu, bosgorailuak jarri eta irteerarako lekura joaten gara. Oso unkigarria izaten da, guretzat eta etortzen diren guztientzat, zeren denak daukate erlazio berezi bat korrikarekin eta oso posgarria izaten da denak topatzea. Eta gaina beti sorpresekin izaten da, zeren batzuetan eguzkia eta beroarekin, beste batzuetan euria, edo 0 azpitik 8 gradukin ere egin izan dugu korrika Berlinen. Ez da giro, 0 azpitik 8 gradu enuken nahinik korrikarako. Gogo deseatzen korrika hasteko beroan sartuko baldin badira. Aurten ez dakigu, seguraldi izango duten, martxoaren 21 egingo dela bai, eta egun horretarako zer prestatu duten ere galdetu diogu. Aurtengoan martxoak 21 egingo dugu korrika, oda ospatuko dugu korrika Berlinen, eta Moritzplatzen hasiko da, Oranin Strazetik barne, eta bukaera Misbar tabernan izango dugu. Bertan, normalean hizkuntzaren egoerari buruzko hitz batzu esaten ditugu, beti alemanez eta euskeraz, gure ekitaldi guztiak bezala, eta gero aurten patatak erresar erara baskalduko dugu, bai vegano forman eta vegano ez denan, eta ondoren lutxa amada, DJ-erekin musika eta festa izango dugu. Egun hori, ondo eta denak batera bukatzeko. Hori da, menua erabakitzea da eguneko gauza garrantzitsuena. Beroan sartzeko, minus 8 egiten baldin badu, patata batzuk, beroak ederki sartuko dira. Euskal Herrian goituta gaude, korrika gure kaleetan ikustera, zirrara eragiten digun zerbait da, baina inori galdetu diogu. Ainhoa, berlindarrak harritzen dira, han korrika ikusten zaituztenean? Berlindarrak ez dira manifestazioekin harritzen, baina korrikaz doan batekin bai, beraz, korrika zer den argitzen duen eskupaperak banatzen ditugu, alemanez idatziak, eta mikrofonoan ere bai alemanez, eta nola Kreuzbergen turko asko bizi denez, turkiarrez ere korrika zer den azaltzen dugu. Eta noski aseran beti gurekin edo guretzat bidea izten duen poliziari ere esplikatzen diogu ez goazela oinez baizik eta korrika joan gagerala eta beraiek ere korrikein barko dutela. Urrengo batean galdetuko diguna da, poliziek ze aurpegi jartzen duten
inguru hartan ibili barrutenean, korrika ibili barrutela esaten dienean, eta Ainoarekin, azken galdera bat ere egin genion Ainoari, Berlingo korrikaren inguruan, galdetu genion, bertan dauden euskaldunez gain, alde batetik bertakoek ere, Berlindarre parte hartzen ote duten, eta bestetik Euskal Herritik ere jendea joaten ote den. Korrikak parte hartze oso zabala dauka. Jende asko hartzen du bertan parte, bai gure eta unibertsitateko euskarako ikasleak, eta Berlingo beste elkarteetako lagunak ere, zeren guk beti lankidetza daukagu beste elkarteekin, eta noski horiek ere parte hartzen dute gure korrikan, bai galegoen edo katalanen elkarteak, edo bai beste kurduen elkarteek eta abar. Eta gainera euskal kultura eta hizkuntza interesatuak ere beste Alemaniko hirietatik ere etortzen dira korrikara. Beraz, parte arte handia izaten da. Euskal Herritik gutxiago izaten da, adibidez 21 egiten dugunen oraindik oporrak ez dira izango, baina urte batzuetan egin izan dugu oporrak, eskolako oporrak direnean, eta bertan urte batean ere izan genuen Berlinen oporrak egiten zituzten klase oso bat gurekin korrikan parte hartu zutena. Beraz, denetik izaten da. Eta hemen dena da posible. Gure ritmora klikiti, egin klika, nire zure gure ritmora. Gure ritmora. Eskertzen diogu, Ainoa Añorgari, Berlinen korrikaren inguruan antolatzen den horren berri eman izana, eta Alemania utzi, eta Euskal Herrirako bidean, Bartzelonan egingo dugu urrengo geldialdia. Kataluniako hiri horretan ere, hilaren 21 egingo da korrika, eta bertan ere festagiroan pasako dute eguna. Leire Olariaga dabil antolakuntzan, eta beraria ere, lehenik eta behin, prestaketa lan hoiek nola doazen eta nolakoak diren, galdetu diogu. Barcelonako korrikan antolakuntza desente lanpetuta eramaten ari gea. Hasi ginen batzen azaro alden, eta, ordutik lan desente auki dugu. Baina, aurreko hilabeten otsailin auki genuen, ingenun sagartu egun bat dirua lortu alizateko korrikako, eta, kriston ambiente polita sortu zen, Euskal Etxeko giron, eta baita antolakuntzan arten, eta nik uste oso pozik gaudela sortu duen taldiakin, eta iten egean lanakin. Eta guain bereziki eguna gertuatzen nahi dela, nik uste pixkat estresatugo, eta urduri pixkat igualde baita ere, baino oso pozik baita ere, bakigulako egun oso polita izango dela, eta goguakin egia esan, bai. Ahotxean ilusioa nabaritzen zaio da, urduritasuna eta estresa ez dira ageri. Zu urduritasunarekin ibili zinen eta estresatu zinen Bruselan antolatu zenuenean? Momenturen batean bai, Uste dut momenturen batean bai aritu ginela, kezkatuta ez dakit beti daukazu beldurra, jendea ez da azalduko aurten, edo eguraldiak zenbateraino baldintzatuko du eguna, eta izan genituen horrelako zalantzak, baina oraitzen dudana orain dena ona da, Bai, hori ere ez da txarra, naiz eta aurrektik buru haustekin ibili, gero geratu zaizun oroitzapena ona baldin bada, gauzak ondo joan ziren seinale. Bartzelona, martxoako 21, ze gitara prestatu dute? Korrika Bartzelonan izango da martxoako 21, eta eguneako dakaunek gitaragua da, hasiko gea korrika Euskal Etxetik, da hola Bornen, eta ingoitugu 8 kilometro gutxi gora bera, Santzarte. Eta, bidetik egon goia pare bat geldialdi, Castellersak eta dantzak italdi bat talokiko deu. Eta, gero behin ja iriste gehala Kandaiora, herri bazkai bat antolatu deu, gero bingo musikatu batekin, eta arratsalde gaueako, 3 kontzertu dazkau. Esan ezin, Meison eta Xaribari. Eta, hoiz eta egitaragua. Korrika milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Ederra plana. 8 kilometro aurrena, Bi geldialdienen kontu ipatu du, baina 8 kilometro egiteko gutxieneko sasoi puntu bat behar da.
Ikusiko dugu, nola joaten dene egun hori, baina Leireri ere Ainoari bezalaxe galdetu digu, ea bertakoek zer reakzio edo nola bizi duten korrikaren kontua. Nik esango nuke baiet, deixentea jende harrituta gehatzeala ikuste gaitoren hor korrika, baino, bueno, baitare iritzait oso polita dela jendeak pentsatzia, hauek zertan nahi dira. Baina, bueno, nahi pasa zait, lagunei kontatu nahi izadia, izkorrika, ez dakizer, antolatzen gabiltzat, bakize, eta gehatzeiala pixkat flipaten itxoin. Baina, manifestazio modukot, baina korrika itxoin zer, baina, bueno, nik uste bai oso polita dela bereziki horregatik, korrika bat Barcelona ekartzia, eta azteko Bartzelonako jendia irakustia birazerra egean iten, eta ere behaiek sentitzia balduela izan parte korrikana. Eta gainera ematen da. Adibidez, Baskalirako tiketak salten ibili ginen oindala aste bat, eta katalan desente etorri zian baitare tiketak erostea Bazkaitako, así que bai espero dala katalan jendiare bai elkartzia gure gana. Inkluso baitare, katalan jendia euskara ikasten aidana, hori ere bai importantia. Eta korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bide batez entzuten ari garena da, Xabier Amurizak egin zuen korrikako lehenengo kanta, 80ko hamarkadakoa. Legutan geratu da, 1980. Leirek aipatu digu, bertako jendea, harridura bai, baina bueno, gero gerturatu ere egiten dela, parte hartzen duela, eta Euskal Herritik, joaten ote da jenderik? Eta bai, egia esan baitare espero Euskal Herritik jendia etortzia. Dira gure antolakuntza taldeen batzuk 11 lagun ekarriko dituzte, beste batzuk ez dakize lagunek esan diela bat ostila, así que bai, jendia hasia enteratzen Bartzelonako korrikataz, eta Euskal Herritik baita ere etortzea jendia. Hortxe planako, Juri. Kontzertuak eta antolatuta nire joango nitzak, Barcelona edo Berlin, edo esan duguna, munduan zehar, mundu osoan zehar, 5 kontinenteetan, beste 50 baino gehiago, nik hasieren esan du Euskal Herritik kanpo izango naizela, gauzak ondo, Bartzelonan izango naiz. Ez dakit 8 kilometroak egingo ditudan korrika, baina saiatuko gara. 6 behintzat, Julen. 6 behintzat. 8 bigeldieldirekin izan da, akaso, gero horrela, txak, bermut txiki bat jartzen baldin badigute bukaeran, presko azeitun batzurekin. Ibiltzen zarete korrikan? Zeratzen zarete korrika egitera? Ni, ez. Zalantza, ni, ez. Amaitzeko esan bakarrik hori norbaitek munduko txokoren batean egingo diren korriken inguruko informazioa nahi baldin badu, korrika.eus webgunean duzuela informazio guztia, eta hemen edo munduko dozin baztarretan, baina hartu parte korrikan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gibilore, eldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Gibilore, eldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Martxoak 12 du eta aipatu dugu gaur glaukomaren mundu eguna dela, eta aipatu nahi genuela
Horren inguruko zertxo bait, eta horretarako Xabi Arrieta ekarri dugu gure maira. Egunon, Xabi? Egunon. Zer modu zaude? Ondo, gaur ondo. Ondo, zu korrika ibiltzen zara? Noiz behinka, hola igual. Bale. Bi urtez behin korrika iristen denean, noiz behinka, nik orduntxe? Orduntxe. Nik era bai. Gero 6 hilabeteko agujetak. Tira, Xabi, baina zer da glaukoma? Glaukoma begitako gaixotasun bat da, ez? Nerbio optikoa kalte egiteo, eta askotan da begi barnean dagoen presio altuagatik. Gertatzean da, ez bada juten begia errebisatzea do, presio eta pantailangatik handitu itea, eta presio horrek iteu gutxigo ikustea, eta ez badezu behar danen proba egiten errebisioa pasatzen, ikusmen perifero zimurtu itea, eta bista galtzen zoaz. Hemen arazoa da, hasiera batean pentsatzen dut, ez duzula nabarituko, ez zarela hartuko. Ez, hasieran ez duzu nabaritzen, baina behin ja nola gaixotasun kroniko bat da eta itzulezina, pues asintomatikoa da, lehenengo etapatan sintomaik ez daukazu, baino, esan behar da, kolirioekin, laserakin edo zirugia batekin tratatu daitekeela, presioa murriztu eta bintzat sintoma horiek txikitu. Baina bi mota daude. Bai, angelu irekikoa, dala glaukoma kronikoa, eta angelu itxiko glaukoma. Lehenengoakin hasiko naiz, lehenengo azalpenakin, eta da oikona. Angelu irekiko glaukoma kronikoa glaukoma mota oikona da. Hau, pixkanaka garatzen jutea, pixkanaka gertatzen da, eta begiak behar pezain ongi drenatzen ez duen fluidoa, begian kornea eta barruan irisa eta dauden toki guztietan, likido bat sartzen zaizu edo ez duzu ondo kanporatzen, eta horren ondorioz begian presio handitu eta nerbio optikoa kaltetzen hasten da. Mota hau ez da hain mingarria, eta hasian ez du inolako aldaketaik egiten ikusmenen, baino lehen esan duten bezala, eta irakurri ditudan argitalpenak eta zientifiko hauek esaten dutena, aldan azkarrena proba egiteko eta likidoi begitik kentzeko gaixotasunak motzago, motelago handitu da den. Dela geurea herri faltsu bat izan dugula maite. Pertsona batzuk nerbio optikoak izan ditzakete, baina begi presio normalkiko sentikorrak. Hau da, pertsona batzuk denok sintomak eta ez diteu modu berean sentitzen, eta hemen bai sartzen da pertsonatek nola ditun bere begiak, ez? Adina bai tartean sartzen da, gaztetxogok igual sintomak gutxigo pairatzen dituzte eta orduan presio hori hobeto okate, baina behin ja betaurrekoak edo lentillak eta erabiltzen dituzten eta adinez ja pixkat zarrago almazea, sintomaik handiagoak dira eta gehiago sentitzezu begian zerbait daukazula eta molestia hori bertan sentitzezu. Garrantzitsua da maiz joatea medikura. Bai, beste gaixotasunekin bezala, tripako mina, burukoa beste dozein gaixotasunekin, medikua jumar da, probar edo revisioak noiz behinka imei duzu, eta hor behin ikuste dute zure presioa ez dela egokia edo, behin tratamenduak edo aldan azkarrena min hori edo daukazun problema hori gutxitu, eta hor garrantzitsua da begitako azterketa horiek maizitea. Daunako hau jukatuko dizudala. Azkenean hori ere bada ez, bestela tentsio arteriala bezala, begiko tentsioa ere neurrian baldin badaukazu, arrisku gutxiago daukazu, begiaren barruan gerta daitezkeen euzimotako ezbeharrak izateko, eta zorionez, tentsio arterialaren kasuan bezala, badira, tratamendu aukerak, pilulak eta bestelako moduak, tentsio hori ere kontrolatuta izateko. Hor askotan, guk gehiago atentzio jartzeko miopia, hipermetropia talako, baina ez dugu beste garrantzia ematen tentsioa. Proa beti iten da hor sustoa, begian ematen susto hori, baina hori garrantzitsua da azpimarratu behar da, horako gaixotasunak ekiditeko. Eta gero daukagu angelu itxiko glaukoma. Angelu itxiko glaukoma, honek eragiteu, pertsonaten irisa begiko drenatze angelutik oso gertu da honen, gertatzea mota hau, eta hemen gertatzen da, irisak drainatze angelua blokeatzeu, eta orduan zuk
gerozta gutxi gozoaz ikusten. Ikusten duzu, angulo muerto bezala ezagutzen akotxetan dela, begiakin berdina pasea da. Gerozta gutxi gozoaz ikusten, eta zure bista edo zure angelua gerozta blokeatu gehatzea. Ben badaude horrela sintoma batzuk, aipatu nahi dituzunak, pixka bat alerta egoteko, za? Gure entzuleak. Sintomak esan irakurri dituenean, eta ikusun, sintomak igual egunerokotasunean alditu zeuki, baina bai da behin adidez dira, min handia begian. Hau, egun batean bat maukazu igual ez da, ez du esan glaukoma maukazula, baina ja behin egunan baita ere, min handia gazu begian, buruko mina, begia gorritzen joate zaizu, pantalla aurrean zaudela edo ez zaudela. Urdaiko mina, gora galeak bai, hemen eragina du. Ikusmena lausotu eta zaizu, hor ja preokupatzen hasi, zeagian glaukoma gazu eta arazoa tokiko zu hurrengo urtetan. Angelu itxiko glaukomak itxutasuna eragin dezake berehala tratatzen ez bada. Hoi kontuan edukitzeko modukoa... Bai, hasieran lehen esan duen bezala ez, sintomak ez dauzka, baina behin ja evoluzionatze hau, zure biztak ez du asko funtzionatzeko. Nik adibidez miopia daukat, eneko, zuk ere miopia daukazu? Nik ere bai. Arrisku gehiago daukagu? Bai. Ara? Bai, baina, bueno. Goi hori... Kompozibili bat. Halakotan, zerbait daukaunok beti arrisku gehiago. Berdin dio zertan beti gehiago. Eta badago, bazakit, adinak ere eragina dauka? Bai, hemen muga 40 urtetik gora jarri dute, ez dakit ze eragin daukan urteak. Igual, 30ekin pertsonatek eragin gehiagoka 80koa baino, baina, bueno, zientifikoek 40 izaten dute, guk 40 urte hartuko dugu muga, eta baita ere aipatzen dute gainerako beste osasun arazo dituztenak, eta hemen diabetesa, migrainak, odolan zirkulazio txarra bezala aipatzen dute, bai aukera gehiago glaukoma garatzeko arrisku hortan. Gero zuzeu esan duzun ere, bai, pentsatzen dut, epatu duzu, begian bestelako gertaeraren bat edo izan duen, nolabait ere, begi erasandako begiba baldin bada, sufritu den begiba baldin bada, kaso, ez dakit, errazago izan liteken edo propensogoa edo... Bai, hemen sartzen da hor puntu bat, begian beste istripuren bat izan baldin badezu lehenik, hor baita arriskua handitzea, igual zure begia afektauta bezala galditzea, hor nerbio batzuk ez dira behar bezala osatu, eta hor bai faktore, kontuan hartzeko faktoreak dira hor glaukoma izatekotan, o bintzat ikustekotan. Tratamendua badago? Bai, naiz eta kaltea iraunkorra izan glaukomana, eta ezin da itzuli, alare medikamentu eta kirurgiak kalte gehigarri horiek murrizten lagundu dezakete. Bintzat, guztiz sendatu ezarren, bintzat, zehoze gutxitzea badago. Hori da. Bueno, mezu horrekin... Baikor, bukatuko dugu. Baikor bukatuko dugu, baina esan ez entzulei joateko, oftalmologare gana, begiratzeko, eta ez alboratzeko sintomaren bat edo topatzen badute, mesedez, jaramon egiteko eta begiratzeko, ez da, Xabi? Bai, askotan gutxigo ikuste dut, eta horrek ez du esan nahi glaukomakoa. Da, begian ekatu zaigula emeste pantaiatan behatu ezkeo, orduan lasa ibiltzeko. Hoi da, Xabi Herrito, eskerrik asko. Eskerrik asko zoi. Gaur, esan bezala martxoak 12 glaukomaren mundu eguna da, eta tartetxe bat eskaini nahi genion, ebintxe gure entzulen artean, abixua pasatzeko bintzat. Eta glaukomatik lehen aldietara igaroko gara, kizue Pablo Zurutuzak lehen aldiz berriro tarte eskaintzen digula noizean behin, eta gaurkoan horixe atal berri bat entzuteko aukera izango dugu.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Egun hon entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artista bakoitzaren atzean beti dagoelako, gazte hasiber bat. Gaur, Garazi Labaka. Egunon, Garazi. Noiz izan zenuen erlazioa lehen aldiz dantzarekin? Ni txiki-txikitatik hasi naiz dantzan. Etxean enesalan betiten un dantza, zi montatakoa. Baina, 5 urtekin hasi nintzen derrepende klasen entzun nun bale itezutela batzuk. Eta ni, ama, egineat bale. Da nire ama, bale. Bajo nintzen baleteko klase bat ikustea. Maite hemen nintzen, eta 5 urtetatik baletiten hasi nintzen, eta aldi berean euskal dantzare bai eskolan eta bai kresalan, eta hortik aurrera orain arte, 22 urte egituten arte. Eta zure etxean, zure familian, dantzak ze presentzia izan du? Bat ere ez egia esan, nire etxean ez da artista etxe bat, ez ezerrez, bakarra naiz, dantza ikasi nahi duena, edo bintzat artista munduan sartu nahi duena. Egia da, amak euskal dantza baitezula, txikitan, eta, beti egon dela tradizio edo folklore kutsu hori, baina ez du inolako presentziarek izan. Eta kontatzen diguzunez, txikitan, eskolan hori entzun, eta dantzan sartzen zera, bale egiten hasten zera, baina noiz hasten zera dantza serio hartzen? Esango nizuke dantzertira sartzean, Bilboko goi mailako eskolara sartzean, baina nik usteet lehenagotik zetorrela. Debatxe lautik edo batxillerren zehar, nik uste ja serio hartzen nula dantza, ze ni institutura juten itzan, iten ditu nire klaseak, baina gero arratsalde guztia pasatzen nun dantzan. Eta ez inoiz galdu usteet ensaioren bat, eskola batik, azterketen gatik. Ordu nik uste arginekala eskolakoa zela egin behar bat, egiten nuen, institutuan egin beharrekoa, baina gero ja seriotasunez hartzen nuna dantza zen. Eta ordutik argi zenuen dantzari izan nahi zenuela? Zakit, ez dela inoiz institutua mintzat serio planteatu dantzari izate hori. Ez zegolako aukera hori nire buruan, baina bai, orain bai, behin hasita dantza bidea, goi mailako eskolan, eta orain La Faktoriako formakuntza honetan, bai ikusten da aukera bat, bestela. Eta lehen urte hauek nolakoak izan dira? Gora beretsuak, gogo askorekin, eta beti esponja bat bestela dena xurgatzen, informazio berri guztia, batez ere dantza garaikidean, dantzertin hasi nulako, orduan ikasi, jaso, eta nire burua ezagutzen, batez ere, mundu honetan. Urteak dira dantza munduan zaudela, eta emanaldi bat baino gehiago egin dituzu. Badezu konkretuki bat besteak baino lehenago gordeta? Emanaldi guztiak dira bereziak, ze beti dago imprebistoren bat, edo zer gauza pasatzen dena, baina bai esango nuke bat konkretuki aurreko urtean, 4. mailan, karrera bukaerako proiektua egin genuen, Basazuria deitzen zena, eta bai izan zen prozesu profesionalago bat. Azkenean ez da eskola barruan egiten dan zerbait, joan ginen Harrobiara, residentzia bat egitera, teknikoekin egon ginen lanean, ikusi genuen
ze lan dagoen sorkuntza batean, ez dela bakarrik dantza egitea, dantza sortzea, baizik eta teknikoki ere ez dela dagoen, dantzari bezala ere nola moldatu zure burua. Bai, nik uste hori izan zela hola emanaldi berez diren bat. Zeren inguruka zen? Basazuria berez gaia, lau dantzari ginean, estena gainean, eta mendi batera espedizio bat egiten ari ginen, hori zan gaia. Baina horren atzean bazegoen mendia metafora bezala bat zen, eta mendia azkenean gure bizitza zen. Orduan aurrera egiteko pauso bakoitzan gertatzen ziren trabak, bakoitzak nola superatzen zituen, talde lana nola ematen zen, hori lantzen zen dantzaren bidez. Eta horrelako zerbait sortzerako garaian, taldean egiteak laguntzen du edo eragozten du? Bi puntu dauzka, alde batetik bakarrik egiteak, estudian bakarrik egotea oso gogorra dela, uste dut. Eta oraingoz naiz askotan egon, estudian bakarrik sortze prozesu batean, baina talde lanean ere, nik uste argi egon behar direla rolak eta taldean daukeratu, jakin nola entzun bestea eta besteak nola entzun zu, denok puntu berdin batera jotzeko. Nola azalduko zenioke dantza sorkuntza, telefontxean, inoiz probatu ez duenari? Ohituta gaude entzutera idazleak, entzutera musikariak, eta naiz eta agian ez diren hain fisikoak haien lanak, behintzat metodologian ezagutzen dago haien lan egiteko modua gehienetan. Baina ez da hain ohiko izaten dantzari bat entzutea sorkuntzaren inguruan. Nik esango nuke, sorkuntza prozesu bat, gutxi gora bera, arte mota ezberdinetan, bakoitzak bere prozesuaka, baina nik uste dantza bere izten dela adibidez antzerkitik asko, ez dula zertan gai bat, edo narratiba bat, edo historio bat, egon behar, bertan. Dantza sortzerako orduan, zu sortzen har zaitezke kualitati fisiko batengatik. Igual horrela oso abstraktua ematen du, baina zu dantzari bezala formakuntza batean ikaste dituzu mugitzeko eran modu pila bat, eta hasi zaitezke improvisazio batetik, espazioa nola konposatu, fisikoki hasi zaitezke. Ez du zertan beti historia bat kontatu behar, gai bat, emozionala izan, izan daiteke guztiz neutroa esango dugu. Bai, nik uste hori dela berezitasun oso nabarmena dantzan. Eta hori izaten da zure egiteko modua, improvisaziotik hasi? Neria bai, ni oraintxe bertan nago sorkuntzan oso murgildua, naiz da beti dagoen interprete moduan ere dantzari bezala beti sortu beharrezun zerbait, naiz da koreografoak zuzendu, beti uzten dizu tartetxo bat zuri sortzeko. Baina bai, niri konkretuki, errexego ite zait fisikora jutea zuzenean, hartu nire gorputza, mugitu modu batean, bestean, gai bat nola zaldu nire gorputzarekin. Baina, asko zailago iruditzen zait hori, fisikora jun baino. Lehen aipatu duzu aurrek urtean karrera amaierako lan horretan emanaldi hori gordea zenuela, eta momentu hortara etzulen nahi nuen. Esan duzu izan zela prozesu inoiz baina profesionalago bat zuretzat. Hori barrutik horra sentitu zenuen, uste duzu kanpotik erar lan aberetu zela, zure inguruak adibidez? Nik uste baietz, azkenean familikoak edo lagunak beti bai, dantza ikasten du, baina asko lagun eta familiako asko juntziren emanaldi hori ikustera, eta bai ikusizuela, ostras, derrepente dago antzoki batean, adibidez, errenderin egon ginen, Gasteizen, Barakaldon, eta bai ikustezula derrepente zure laguna, zure alaba, estean toki batean
argi edo teknika asko duen prozesu batekin, proiektu batekin. Eta bai usteet ingurukentzako izan zela, bale, serioa dago. Osea, bale, nire alaba ez dijoa dantza ikastera eta eta egiteitu mugimendu batzuk eta ja. Nik uste bai izan zela, ostra, bale, gauza serioa da, dantzari ezan nahi du, ze profesionala da. Eta ingurukoen segurtasun horrekin alderatuta, hori asteburu bat izan zen, astelen horretan iritsi eta zein da horrengo pausoa karrera bukatzen denean. Nola sentitzen da momentu hori? Bueno, usteet, karrera bukatzean, kriston bertigoan ikala, bat ez ere rutina bukatzen zelako, txikitatik bete eukiezu rutina bat, dantzan ere, eukiezu rutina bat, abiz dantzertin unibertsitate bada, karrera bat da, eta errepende ikustezea, bale, eta horrein zer. Osa, igual lagun askok, bueno, pues hasiko nahi zoposaketak iten, zakit zer, eta nien plan, ez dakit nundik hasi. Orduan, sartu nintzen beste formakuntza batean, orain La Factorian dago, Iruñan, dela ja profesionalagoa bestela, dantzari bidea hasteko, helburu batekin, eta bai dela, goizeko 9:00 5:00 dantza. Ditugu teknika ezberdinak, irakasle ezberdinak, eta berriro ere xurgatze prozesu horretan, esponja bat bezala, beti, dena jaso, eta gero ekainean hau bukatzerakoan, ikusiko dugu. Ekaine iristean, zein da zure helburua La Factorian bukatu ondoren? Ez dakat bide itxirik, ez dakat helburu konkreturik, oso irekia delako. Uste dut oraintxe bertan formakuntza intentxo hau eta gero bai behar detela geldialdi momentu bat, edo gelditzeko momentu bat ez ere burua. Fisikoki bai energia dakat, baina usteet mentalki oso intentsoak izan direla 5 urte hauek. Orduan bai behar dutela gelditzen momentu bat eta galdetu nire buruari, bale, zer nahi dut, nondik jot nahi dut, pixkat prozesatu, eman diaten informazio guzti hau, eta gero bai etorkizun batera, lehenik eta bai joan nahiko nukera kanpora. Euskal Herri kanpo, Europan zehar bat ez ere, jo nahiko nukera ikustera benetan dantza industrian nola dagoen beste tokitan, eta bai, eta probatzera gauza berriak, dantzari bezala nun ikusten naizene bai, orainik sortzaile moduan naiz ikusten, uste geroago etorriko den gauza bat dela, baina bai, hori da nire helburua. Industria ipatu duzu eta horren inguruan galtu nahi nizun, Europakoaz gain, Euskal Industria, Euskal dantzari batek, zu egin duzu markatutako bidea, Euskal Industriak markatzen du bide bat, karrera bat, formakuntza batzuk. Nola ikusten duzu hori, Euskal Herrian dagoen panorama, Euskal dantzari batentzat? Esango dizut, Euskal Herria ez dagoela hain gaizki. Konparatzen badugu, Espainiarekin adibidez. Uste hemen badagoela residentzatoki asko, laguntzak, uste konparatuta ez dagoela hain gaizki. Adibidez, konparatzen badago, ez dakit, Espainiarekin, eske ez dago laguntzarik gobernuatzarik ematen, eta ez dago ia ezterrez. Eta beti jartzen gera begira Europara, Belgika, Alemania, Holanda, osea, herrialde horiek dantzari batentzako nik uste diala amets bat. Osea, bertan, herri guztiak dakate antzoki bat, konpainia bat, eskoletan batez ere sartzen dute dantza eta kultura oso normalizatu dago hitz egitea dantzaz, ikustea dantza emanaldi bat txikia zeanean, hemen ez dugu hori jasotzen. Osea, zu jutezea igual Euskal Herrian adibidez bai nik uste folklorea eta tradizioa oso sartuta dagoela eta nolabait hori jaso dugu eta oso garrantzitsua iruditzen zait, baina
ez badezu jarraiten eta ez badezu jutezea institutura, zure gauzakitea, eta punto, gero ez duzu jasotzen, ezakit, zure gorputz ez ezagutzen. Nik uste hori dela garrantzitsuena. Ume batentzako, mugimendu adirazpena, orduan, bai. Euskal Herria ez dagoen gaizki, baina segun zeinekin konparatzen dugu. Zer du gaur egongo Garazik, Garazi Gaztetxotik? Nik uste mantendu deten gauzarik garrantzitsuena edo, izan dela dantzatzeko beharra. Dantzatzeko gogoa, edo zein tokitan nagola beti nago mugitzen, edo analizatzen ingurukoa, edo nik uste mugitzeko behar hori ez dela gal. Keep calm and bigarren kafea.